Ez ere, azpimarratuko nuke batetik lortu dela gizarte berrikuntzaren esparru oso zabal hortan fokoa jartzea, lankidetzaren gobernantzan. Eta hortan apurka-apurka ari dela bere marka jartzen, ez da? Gure kontestuan da gure ekosisteman. Harremanen partetik, harremanak oso zabalak eta oso neutroa gainera hainbat erakundearekin, bai gertukoekin eta bai nazioarteko esparruan. Eta gero bestetik, ikerketa talde potente bat eta gainera 3 unibertsitateak parte hartzen duen proiektu bat, ezta? Lankidetzan baita, ikerketa bide hortan jorratuaz. Eta apurka-apurka hori bere emaitzak ematen hasi da eta emaitza horren ondorioetakoa da gizarteari inbestizioen transmisioa. Oraindik uste dut hori hurrengo urteetan indartuko dela eta hemen egiten den guzti horren berri azkenean herritarrek izan behar dute eta bere hiri atzenengo hartzaileak, ezta? Hortaz balorazioa oso positiboa eta gainera esperantzan hurrengo urteetan oraindik indar gehiagoz jarraituko duela.